Sarean zehar 178. Gabonetako atxeden ostean, hemen gaude sarean zehar berri bat egiten. Urtarrieko saioetan beti gertatzen zaigu eta gaur ere esan behar dizuet gertatuko zaigula. Espero dugula orokorrean berri gutxi egotea, azken finean salmenten hilabete hauek bukatu dira eta berriak urrengo urterako edo urrengo gabonetarako martxoan, apirilan, maiatzan agertuko dira. Ordun hori gertatzen den arte, hemen atxeden kakotxan artean denboraldi bat daukagu eta urten ez da ezberdin izango. Beti espero dugu CES ekitaldia zerbait izatea, ikusiko dugu zer izango dugun gaur, spoiler egingo dizuet, ez asko. Baina, hortik zatitxo bat atera dugu txartel grafikoei buruz, Nvidiak, txartel grafiko berriak aurkeztu dituelako, eta horri buruz itxengo dugu gaur Gaizka Carmonarekin. Behintzat, pizkat entretenituago egiteko programa hau. Baina, horrela izaten da urte hasiera teknologia munduan. Borja Arbos ere gurekin izango dugu. Beraz, sarean zehar hau hastear dago. Hasiko gara, ez da? Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu jo sareanzehar.eus webgunera. Esan bezala berrien atala irekitzeko eta teknologiari buruz hitz egiteko, betiko berdinak gaude nire aurrean, ez naiz inor, ez dut barkatu, hobeto esan da, ez dut inoiz nire burua aurkezten, baina, eske betikoak gara, ni Inigo Sendiro, eta hemen aurrean daukat Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Urte berrion. Urte berrion, bai. Zer moduz urte berria, ikusten duzu zure bizitza momentu honetan, 2024an... Oporrak burkatu arte oso ondo. Eta ja, oporrak bukatuta... Esain ondo. Bai, baina bueno. Ikuspegi puntu on batekin, ni gutxienez momentuz ikusten dut 2024 urte hau. Ni esan behar dizut, proiektu handiak dauzkadala urte honetarako, oso handiak. Orduan, ez ditugu kontatuko, ni bizitza ez dudako kontatuko, baina, en fin... proiektu oso handiak. Ni proiektu bat nahi dudala partekatu zurekin, Inigo. Urte honetan aldatu behar dut kotxea. Horregat. Eske, azaldu behar dut. Borja Arbosa sartu da gaur estudio honetan esan ez. Inigo, ideaza, sarean zehar... On the road... Tesla baten barruan egingo dugu, eta en plan bai, gidaketa froga egin, eta aber nola suertatzen den hori,
A ber, bai, Borja, bai, baina zearen, hau egitea, ez dut. Kontekstua jarri, Tesla gidatketa frogak eskaintzen ditu gaur egun, eta kontatu genuen lehenengo momentuan bakarrik eskaintzen zituen Madrilen, baina ja, ekarri dituzte beste hirietara, eta konkretuki Bilbon gaur egun posible da. Hainbat urte, baina bueno, hori ni esait importante iruditu orain arte. Vale. Zergatik urte honetan aldatu behar dudalako kotxea, eta gainera ja ez dakizen bat, bueno, hemen ez dugu kotxei buruz asko hitz egiten, normalean, baina ja ez dakizen bat aldiz ikusi dugu gasolinako kotxeak kendu behar dituztela, eta baita ere emisio basuko eremuak handiagotuko dituztela, eta orduan emisio basuko kotxeak edo ja direkto elektriko kotxeak erosi behar ditugula, orduan, bueno, kotxe elektriko bat frogatzeko aukera ona iruditzen zait, eta gainera, hemen kontatu ahal dugun esperientzia nahiko interesgarria beste pertsona batentzako, hau da, gu bezala, edo ni bezala kasu honetan, kotxe elektriko bat izateko asmoarekin badago, bueno, beste markak daude noski, ez bakarrik Tesla, baina Tesla, ni ustez, famatuenetariko bat da, edo famatuena, ja, zuzenean, eta, bueno, eduki interesgarri bat izango litzateke. Egia da, Tesla orokorre, kotxe elektriko asko daude ja merkatuan, baina egia da Tesla konkretuki dela teknologikoena edo orokorrean ikusita iPad bat bezala, tablet asko daude merkatuan, ez? Baina azkenean itxuras eta estilos eta sistema operatiboan segin alduzun eta bar, iPad hori begitara ematen dizu. Ni beti da nik esan duk Tesla kotxeen Apple da. Hori da. Orduan, kasu honetan, eduki bat egitea, bai Euskadi Digitalen, bai sarean zearen, Tesla kotxei buruz ondo, baina egia da, egingo dugula teknologiari buruz hitz egiteko kotxeetaz baino gehiago. Bueno, ez que kotxe oso teknologiko bat da. Egia da. Dena den, jakin dezasun, kotxe merkeagoak daudela, elektrikoak, eta zure beharretarako ziurrenik aproposagoak. Eta doainezko frogak ematen dituzte? Bai, orokorrean konzesionario guztitan hor badauzkate kotxeak, buelta bat emateko aukera ematen dizute. Agian kilometro zeroko bertxo batean, edo alako zerbait, baina ohikoa da aukera horiek ematen. Agian miniserie bat egin beharko genuke Euskal Digitalen. Borjaren kotxe berria, elektriko bat. Ostras, egin dezakegu, bai. Arazoa da, hori editatzeko, denbora asko behar izango dugula. Ez daukagu denbora askorik orokorrean horrelako edukiak egiteko. Kontua... Egun batean bai, hori egin aldugu, baina ja, astero edo bi astero edo hilabetero, eperik gabe bai egin daiteke, bueno, ni iraiak baino lehen aukeratu behar du kotxe berria. Eperik gabe argitaratzea esan. Bueno. Grabaketak egin aldi. Bai. 2026-ako ja argitaratzen dugu parte guztia. Denbora aurkitu beharko dugu horrelako frogak egiteko. Hori egia da. Errazagoa da, zu bakarrik froga egitea, bi edo 3 pertsona gehiago sartzea kotxe horretan baino, bueno. Frogak egiten baditu gutxienez hemen kontatuko ditut. Bai. Begira, atal bat ireki dezakegu hemen sarean zearen ere, Borjaren kotxe berria eta zure movida kontatu eta bar. Bai, deitu aldiogu gurpilberoak. Oso ondo hartu duzu, en fin. Bai, interesgarri izan leike. Atalei buruz hitz egiten, por cierto, 2024a estrenatuta, bueltan dauka, ni egia esan da ez nuen espero atal hau berreskuratzea, baina bai, interesgarri iruditu zait, bueno, azkenean egutegi bat egongo denez eta data ezberdinak suertatzen direnez, baita kasu ezberdinak ere, berreskuratu izan behar dut. Badakizu zein den, ezta? Ekitaldien atala? Ez. Entzungo duzu. Niri benetan gustatzen zaidan atala gainera sintonia bertsiarekin nire parte hartzea daukana, hori da Komediaren Kluba. Komediaren Kluba! 2024ko berezia. Atal berri honetan
hemen da bereizmen handiko telebista! Zarean zearen, Borja Arbosa eta Inigo Sendinorekin, Komediaren Kluba, Buelta handian, urte berezi honetan, Komediaren Kluba! Ole, zen moduko gidoia. Toma, ahorutzi dizut, así pa' que tú lo cojas, venga. Vale. Hasta luego. En fin, Komediaren Klubaren txorrada handia azkenean izan da, komentatu dudanez, bereizmen handiko telebista helduko delako baino derrigorrezkoa. Hau da, movida da, hori bereizmen handiko lurreko telebistal digital baterako transizioko egutegia ja aprobatuta geneukala, uste dut momenturen batean komentatu genuela Otsailaren 14an, aurtengo Otsailaren 14an, seinale estandarreko emisioak desagertuko direla eta bultzatuko duela kate guztietara definizio altuko emisioak egitera. Hau da, HD, vale? Osea, erdigaizki ikusten diren telebista kate horiek definizio altuan emititzera. Kontu guzti hau depende ze telebista kate buruz hitz egiten dugun. Adibidez, Radio Televisión Españolak erabaki du otsailaren 7tik aurrera definizio normalaren seinaleen itzaldi progresiboa egitea, eta horren ordez beste seinal bat piztuko dute ultra alta definición, hau da UHD definizioan lauka. Basikoki frogak egiteko. Orduan, haiek ja... Kanal hori jadanik existitzen zen, ez? Badau, frogazko kanal bat zeukaten. Orain arte zen, Abertis edo Celnex, hobeto esalda, infrastruktura enpresaren frogak. Hemendik aurrera izango dira, zuzenean, operagailuaren, telebistaren frogak, vale? Radio Televisión Españolako frogak, ja, bere kanal propioan, bere baliabide propioekin. Beste partetik, A3 Media eta Mediaset ez dute oraindik baiestatu itxadozko prozesua aurreratuko duten, edo otsailaren 14an muga horretan egingo duten, eta gero beste kasu batzuk dauzkagu. Aipatu ditugun hiru hauek dauzkaterako definizio altuko eta definizio normaleko simulcast emisioak, hau da, aldi berean egiten direnak, baina adibidez D-Max, D-Kisten, horrelako kate txikiak bakarrik daukate definizio normaleko emisioa. Zer egingo dute hauek? Batean, egunen batean, ez dakigu noiz momentuz, kateari, emisioari, definizioa aldatuko diote, Full HDen emitiko dute zuzenean, eta suposatzen da, inork ez duela ezer egin behar, kalitate berria ikusteko, ez da berri sintonizatu behar, ez kanarak aldatu, ez ezer. Osea, egun batetik bestera, pum, HD. Hala ere, galdera bat, horrek esan nahi du zure telebista zaharra de tubo ja ez duela baliorik esango telebista ikusteko, edo todo depende del descodificador? Es que dekodetzailearen... Dekodetzaileak ematen dizu HD, naiz eta zure teletubo noski ez du HD mango. Badauz dekodetzaile asko, dauzkatela Eurokonektor eta HDMI, orduan HD kateak jasotzeko kapaz dira, eta seinal hori botatzen dute Eurokonektorraren bitartez definizio normalean. Hau da, kalitatea behera eramaten dute. Konbertsore bat edo... Bai, konbertsore bezala. Claro, zure tuboko telebista, kasu gehienetan, hartzen zuen telebista analogikoa, orduan, ja, dekodetzaile bat izan behar duzu telebista horretarako. Bai, baina dekodetzaile zaharrak batzuk ez zeukaten horrelako aukera, orduan HD kanalak atera zirenean, zuke hor kanala zegoen, baina ezin zenun ikusi. Ezin zenun ikusi. Kasu horietan, osea, orain arte dekodetzaile horiek ja zaborrera. Claro, kasu horretan, bazen itun definizio altuko kanalak ikusten, dekodetzaile hori aldatu behar da, edo telebistaren kontua bada jarri beharko duzu
dekodetzaile bat, dekodetzaile berri bat, telebista horretan. Baina egia da ere, Espainian, estatuaren merkatu horretan, horren kasuak oso gutxi direla. Osan, egia da ere, duela uste dut 10 edo 12 urte, onartu zela neurri bat, saltzen ziren telebista guztiak definizio altuko emisioekin bateragarri izateko, orduan zure telebista 10 edo 12 urte badauzka, ziurrenik kate horiek hartuko dituela arazo gabe. Vale? Eta urte gehiago badauzka. En fin. Zorionak aparatu hori mantentzeagatik. Ja, eguneratzeko momentua izango da. Agian, bai. Beste kontu bat, ze gertatzen da hemen konkretuki, Bizkaian, zure herrian, Euskadin, orokorrean, bale? Hau da, arlo autonomiko eta lokalean. Bale, kate autonomiko eta kate lokalak. Claro, kate lokalak gutxi gora bera arazo berdina izango dute nazional txikien arazo berdina, hau da, egun batetik bestera definizio altura pasaberko dutela. Ez dauzkate baliabideak egiteko? Batzuk bai, beste batzuk ez, ikusiko dugu, nola egiten den, baina egutegi finkorik ez daukate. Egia esan da, ni bi kateetan bilatu dut informazioa, Hamaika Telebista eta Tele7, eta bietan momentuz ez dute ezer esan, beraz, egunen batean argitaratuko dute, noiz egingo duten, baina, bueno, kate txikien txako eta lokalen txako konkretuki, nahiko komplikatua da prozesua egite. Eta ikusiko dugu, noiz eta nola egingo duten. Ez da espero ere gobernuak kate lokalen kontra joatea. Orduan, erdi legal mantentzen badira, pues ez da ezer gertatuko. Autonomikoen kasuan, guri interesatzen zaigun gehiena dela EITB, aldaketa ingo du otsailaren 8an, bai Euskadin, bai Nafarroan. Nafarroan ez daukate emisio homogeneo bat, orduan, depende non dauden eta nola ikusten. Gutxi gora bera. Aldaketa horiek egingo dituzte, eta beste kateen artean, adibidez TV3, Canal Extremadura eta Televisión Canaria aurreratuko dira urtarrilaren 16ra, Radio Televisión de Castilla-La Mancha otsailaren 6an, eta Telemadrid egingo du 8an EITB-rekin batera. Beste guztiak, suposatzen da, 12an egingo dutela aldaketa, baina egia da ere kontatu dugun informazioaren zati batzuk Fenitel federazioak argitaratu duela, eskatek Fenitel da telekomunikazioen instaladoren federazio bat. Orduan, suposatzen da informazio hori kontrastatuta dagoela, baina ezin dizuegu zuzenan horrela finko esan basuen autonomian 12an aldaketa egingo duten edo ez. EITBek, bai ofizialki esan du 8an egingo dutela aldaketa Euskadin eta Nafarroan. Oso ondo. Eta hori da gure komediaren kluba urte honetarako. Nola sortatzen den hau? Beste titular gehiago bat jarriko nuke berri honetan. Esan. Orain ja kalitate handiko irudian ikusi ahal izango duzu kalitate gutxiko edukia. Bueno, zeren lurreko telebista digitala bai. Uste dut orain dela ez dakit hilabete edo aste pare bat irakurri nuen datu audientzia eta hori estadistikoak doazela berakada baten atzean. Egia da telebista lineala gero eta kontsumitzaile gutxiago daukala. Hiltzen dira, que remedio. Egia da ere, esperimentu interesgarriak egiten ari direla, adibidez, bai, egunen batean Operación Triunfo buruz itxein behar nuen adibidez. Honetan, Operación Triunfo hori ze gertatu zaio, azken edizioa egiten ari dutela Prime Videon, zuzenean, Prime Video garatu du bere azpegitura zuzenezkoak egiteko, oso interesgarria ere arlo teknikoan, eta gala hoien astelenetan egiten duten gala hoien ordutegia aurreratu dute gaueko 10:00.
lehen prime time zen hori ja ez dela prime time amaiketan dela. Bueno. Ba, 10etan egiten ari ditu gala, murriztu dute nahiko galaren luzaera, eta oso ondo funtzionatzen ari zaie, eta ikusi dira hortik inkestak eta bar, astelenetan produkturik kontsumituena dela, orduan, eta arpidetzan dagoen edukia izan da ere. Osea, esan nahi dut, nahiko audientzia izaten ari dute, doainik ez izateko. Eske, batez ere hori da kontsekuentzia bat. Eske, pena merezi duten edukiak eta programak pizkanaka pasatzen ari dira streaming zerbitzuetara, eta ordainezko streaming zerbitzuetara, edota pizka bat gutxienez nahieran. Eske, hamarkada honen prime time ez da ordu bat, da nahieran. Hori da. Hamarkada honen prime time da zure sofan ipurdia kokatzen duzuenean, eta esaten duzuenean, ja, orain, zerbait ikusi nahi du. Hori da. Eta hori izango da, eta hori jarraitzen izango da. Orduan, lurreko telebista digitalak jarraituko du hor izaten, nire ustez, aktore garrantzitsu bat, baina agian sekundario edo hor mantenduko dituzte edukiak, baina ez dut uste etorkizun handia izango dituenez, batez ere, hor dauzkaten kate handiak izango dira, eta rentagarria den momentura arte, edo ez den momentura arte hobeto esan da, mantenduko dute, baina kate guzti horiek badauzkate bere streaming sistema propioak. Claro, eta, baita nire inguruan ikusten ari dudan beste kontu bat, gero eta gehiago, jendeak pirateria, ez daki pirateria hitza erabiltzea proposaren edo ez, baina beste bide batzutan edukiak jasotzera edo bilatzera joaten ari dira. Azkenean, eduki asko daude oso interesgarriak, baina hainbat plataformetan eta plataforma guztiak haien presioa igo dutenez, azkenean, adibidez, A3playerren serie bat interesatzen bazait, ez dut arpidetza ordainduko bakarrik serie bat ikusteko. Disneyen kasuan, Disney Plus egia da eduki asko daukala eta varietate asko daukala, baina Disney Plus ordaintzea hilabetero eta gainera hilabetero ere ordaintzea, Movistar serie bat daukatelako interesgarria dena, baina agian ez da posible. Eske hori aztertu beharko genuke, zeren pasaden hamarkadaren bukaeran streamingaren guda ikusi genuen, presio basuekin, eta partekatzea zen hainbat pertsonetan, eta ez dakit zenbat eduki interesgarriak atera ziren, eta hori behar handia utzi du kontsumitzaileen presioak igo direnean, eta ja momentu batean aukeratu behar dutenean hori guztia ezin dela mantendu. Orduan, nola lortu aldut horrelako serie bat jarraitzea hain beste ordaindu gabe? Noski, zuk esan duzun bezala, pirateriara bueltatu, ez dakiz. Horrela da. Ez dakit. Hau guztia urtean zehar ere komentatuko dugu. Espero dugu komediaren kluba gehiago ez egitea transizioa ondo joan delako, baino komediaren kluba ireki behar badugu, zuek badakizue, hemen, sintonia prestatuta daukagu. Hasieran komentatu dugu, Borja, CES buruz hitz egiteko tartetxo bat izango dugula. Egia ere, Gaizka Carmona ja hor kanpoan prest dagoenez, deituko diogula gutxika sartzen joateko eta bar. Baina, CESarekin beti gertatzen zaigu berdin. Gauz interesgarriak aurkezten direla, baina batzutan kategoria nahiko ez hain interes dauzkatenak, adibidez telebistak, korrean telebisten arloan azken urteetan ez da ezer
horrela superrevoluzionario gertatu, edo adibidez etxetresnetan. Osea, esan nahi dut. Nebera bat, komentatzeko eta esateko ze gauza berri dauzkan, hau ez da zuen programa. Esan behar dizuet. En fin, horretaz aparte, bueno, gauzatxo batzuk egon dira, eta interesgarri iruditu zaigu, adibidez, Wired, webgunean argitaratu duten kroniken artean, azokaren oberena. Eta, ados jarri gara komentatzeko bi artikulo edo bi zatitxo, zuk irakurriko dituzunak gainera, bata dela Adriane So, kasetariarena, eta bere izenburua, eske, en fin, etxe adimedun gailurik onena, garbiketa dualeko eureka robota. Borja, mesedez. Bai, inork ez du inoiz esan nahiago nuke nire garbigailua, lehorgailua, robot zurgatzailea eta robot garbitzailea gailu bakar batean baleude. Hau. Zer gertatu da ben? Horrela presentzia esateko. Bueno, ez du inoiz esan. Irakurtzen dut orduan berdiro, jarri esazu. Venga, dale. Nahiago nuke nire garbigailua, lehorgailua, robot xurgatzailea eta robot garbitzailea gailu bakar batean baleude. Oso. Zergatik ez ino. Bai. Behin etxeko nahasketa hau ikusita, ezin izango diozu ikusteari utzi. Eta zure bizitzaren parte izatea nahiko duzu. Leku egoki batean, hainbat garbiketa aparatu handi eta handi kombinatzeak zentzu handia du. Jende askok etxe handia ez dauka, eta ez daukanez, lehenik eta behin garbigailea eta lehorgailua aparatu batean egotea hori ja normala da, la basekadora, deitzen dugun bezala gaztelaniaz, eta baita ere leku askotan robot xurgatzaileak rumba bezala ezagutzen dugunean, baina markak ez aipatuz robot xurgatzailea, baita ere azken urteetan sartu diote garbitzailea, hau da ura jarrita eta deposito batekin zure etxea baita ere pasatzen dugu fregona. Hori ja, justu guztia, karga estazio hori garbigailuaren behean jartzen diote, orduan zure garbigailutaren basetik ateratzen da, hori irudi batekin ikusiko dugu, jarriko du irudia, guztiok ikusteko nola funtzionatzen duen gailua, pura fantasia. Hau ikustean esan dut pura fantasia horrela delako. Aztertuko dugu baina oso ondo pentsatuta horrela ikusten ari dugun irudi honetan, hau dirudi garbigailu normal dela, la basekadora esan duzun bezala, baino hemen behan daukagu ojo aldato rumbaren basea, eta horretan ere garbitzen da, eta hori esango dut ura berrizten du eta horrelakoak. Orduan, azkenean lau aparatu dauzkazu leku vertikal berdinean. Hau printzipioz lokura bat dirudi, baino esergatik ojo aldato. Hau oso interesgarria izan leike, eta beste gauza bat esango dizut, Borja, nire etxean, ez dut esango ze etxean, baina nire etxean horrelako zerbait egitea pentsatutan eukan, baino bi pisutan, hau da, sekadora goian eta garbigailua bean. Orduan, hau ja konbo eginda, printzipioz ni uste nuen, hau txorakeri bat zela, baino ikusten nahi dut bere merkatua izan leikela ere. Osea, ojo aldato. Ojo aldato. Efectivamente. Eta, beste produktu, hemen kontatuko dugun beste produktu interesgarri bat, izan da iPhone-erako osagarririk onena. Kliks. Eta zertarako balio du osagarri hau? Lehenik eta behin esan behar dugu irakurriko dugun zatitxo hau, baita ere Wiretik hartu dugula, Julian txokatu.
Ez dut gehiago. Julan txokatu kasetariak idatzita, eta moldatu duguna. Bai, zein da osagarria, basikoki osagarri bat teklatu fisiko bat jartzeko zure iPhoneari, eta gainera BlackBerryren antza ematen duena. Hau da, zure BlackBerrya daukazu hor oraindik zure memorian ze ondo funtzionatzen zuen eta zergatik kendu zuten teklatu fisikoak. Ez kezkatu. Osagarri honekin funda bat bere beheko partean daukana mini teklatu bat, guztio gogoratzen diguna BlackBerry batena. Berriz ere iruditan jarriko dugu hau, ikusten duzue printzipioz hau funda normal bat dela iPhone baterako, baina pizkat behera bagoaz, behatzak ikusteko, hemen dago, BlackBerryko teklatu. Ai, la nostalgia. Fantasia, hau fantasia pura. Eta hau izan da, ojo, webgune espezializatu batean gailu aipagarrien bezala jarri dituztenak. Ojo aldatos, eske... Inigo, guzti ondorio bat ematen du, ja, Cesa ez zen gauza. Ja no es lo que era. Cesa ez da. Bazen, baina ja gutxienez esan dezakete jarraitzen dutela existitzen, beste ekitaldi batzuk ezin dute ja berdina izan, pandemia gertatuta gero, baina ez dauka gailu iraultzaileak edo gutxienez gu kontsideratu aldezakegun iraultzaileak aurkezten, baina oraindik jarraitzen du existitzen. Cesa bai, baina Cesar ez. Ronda. En fin, Borja, esan bedrizut gauza bat. Gaur lan gutxi egin duzu. Bi berriekin, berriena eta laia bukatu dugu. Hemen ez dago berri askarrak, ez dago titulor. Non geratu da. Esfortzua. A ver, oraindik oporretan bueltan daukat sindrome... Oporretan nengoen eta ez daki zer. En fin... Oporrosteko sindromea daukat. Geratuko zara gaizkaren zatitxoa ikusteko edo ze? Bai, zergatik ez, hemen geratuko naiz. Orduan, segundu betxutan, Cesarekin jarraituko dugu, baina kasu honetan bideojokei buruzko edukiarekin eta konkretuki txartel grafikoekin. Sarean zehar. Eta esan bezala, atal honetan CES 2024 buruz hitz egiten jarraituko dugu, baina kasu honetan Gaming Roomeko aurkezle eta zuzendariarekin, Euskal Digitaleko aurpegi gaztetxoenarekin eta arrakasta gehien izaten ari duen bideojokoi buruzko kasetari espezializatuarekin, hori guztia da Gaizka Carmona. Arratsaldeon, Gaizka. Arratsaldeon, Inigo, arratsaldeon, Borja. Zergatik nau hemen gau. Inigo, puela que batek. Noski baiet. En fin. Jarri dazu, ja, estatusa hemen goian, Bai. Oin ez dakit neuk zein godoan. A ber, hau kontatu behar dugu ere, bideo bat, programa oso bat egin zenun pasaden Big Conference ekitaldian, hemen Bilbon ospatu zena, eta grabatu zenituen elkarrizketen artean, bata konkretuki bai. YouTubeen izan du arrakastarik handiena de toda la historia de la vida de Euskal Digital. Bueno, de toda la vida de Euskal Digital ez jarraitzen dut neuk esaten hori dala top 3 vídeos más vistos Euskal Digitaleko YouTubeko kanalean. Perfecto. Baina hori da, lehenengo biak dirazalako lehenengoa Inigorena Xiaomiri mierda botatzen, eta horrek dekoz ja da 10,5K bizita, eta bigarrenean agertzen zarete biak.
Bai, De hecho. da ere. Eta baita be, deko nahiko hate, porque audioa egoan, como el culo. Hori egia da ere. Hori, en fin. Baina neuk badino txut elkarrizketa hau izan dela oso situazionala, porque elkarrizketatu genuan, Ana Gusens, dala Baldur's Gateko RPG designerra. Bai. Orden, karo, elkarrizketatu genuan, asteterdi ostean Baldur's Gate 3 irabazi ebala The Game Awardsen gotiak. De hecho, ikusi genuan zuzenean. Orduen, bai, situacional, muy situacional todo. Eta karo ondatera da. Ba hori, posten naiz. Eskerrik asko, Iñigo, eskerrik asko. En fin, arrakasta izaten nahi dugu. Bai, esan. egia da. En fin, baina hori buruz ez dugu hitze egingo ataltxonetan. Ez porque bakendean itxain genuen. Nahi duzu entzun bakenda, suscribitu. Bakenda. Gidoitxo. Bai, gidoitxa. Dena den, hori ez da gure gaia gaur, gure gaia da txartel grafikoi buruz hitz egitea. Nvidia dirudienez zerbait superbombazo aurkeztu duelako, ni ez naiz enteratu, osea, horrela esan behar dizut, ni puta idea. Bakit horregatik nau ni amen. Zeu ez zarako enteratu. Zure lana da, gaizka, guri Nola ez? pizkat kulturizatzea eta kontatzea zer aurkeztu duten eta zergatik den importantea gure bizitzen. Pentsatzen ari naz, seriamente esanez, sortzea beste podcast berri bat hardwaren inguruan soilik hitz egiten. Porque, karo, neuteko tarazo bat, eta da Iñigok beti esaten dostan, eta Iñigok beti esaten dosta. Karo, zeuk itxengo dozunean hardwaren inguruan, zeuk pentsa, jendeari benetan interesauko jako kontatuko dezuna. Porque, karo, neu esten ditzen naz pila bat hardwaren inguruan hitz egiten, porque gustatzen jat asko. Baina, karo, errealidadean, gaming room da bideojoken inguruko movida, eta zeran zer da teknologiaren inguruko movida. Baina ez da, vamos a especializarnos en hardware. Orduen, pentsatzen ari naz, sinceramente egitea podcast berri bat hardwaren inguruan, eta parante kontu eta hor sartza guztia. Eta ze denborarekin? Ez dakit. Zeureagaz porque claro. neurea ez. Claro. Edo zein kasuten. Itxaingo dugu Nvidiaren keynotean inguruan, izan zala astelenean, porque neuk martitzenan gainera nekon asterketa, así que astelenean izan zan, astelenean arrastian. A ver, gaizka, mesedes, ez kontatu zure bizitzez. Bai. Zure asterketak. Hasiko gera hitz egiten gauza orokorren inguruan, vale? Eta gero sartuko gera plato fuerteagaz. Direzala, aurkeztu dabezan grafika berriak. Baina, esan dituzten hainbat gauzen artean, neuri bat bereziki utzi eustan de piedra, eta izan zan Horizon Forbidden West, dala bigarren entrega Horizon sagakoa, lehenengoa izan zan Horizon Zero Dawn, eta... Bideojokak aurkeztu zituzten? Boi! Welcome to life. Ez dute zer ulertzen. Moia da, Horizon Zero Dawn heldu zan ordenagailura duela ja hainbat urte, porque Horizon Zero Dawn atera zan ja de base PlayStationen duela hainbat urte. Eta atera zuten esklusibolez eta gero heldu zan ordenagailura. Eta atera ebenean Horizon Forbidden West izango dela duela 4 urte edo aprox, Horizon Forbidden Westek jada baditu urteak. Atera zuten eta nuk esan eman, hau nahi dut ikusi ordenagailuan. Eta esan atera, lógicamente, porque da saga handienetarikoa PlayStation daukana, eta esan zuen, pues me la quedo pa mi, lógicamente. Claro. Baina, heldu da eguna, eta efectivamente Horizon Forbidden West heltzen da ordenagailura. Eta ez da heltzen bakarrik, heltzen da DLSS 3.5ekin, DLA-arekin eta Reflexekin. Eta zer da movida hau guztie? DLSS-aren inguruan itxegin dugu ja duela denbora. DLSS da Deep Learning Super Sampling, da Nvidiaren teknologia bat egiten dauana... Hablemen sencillo. Efectivamente, orduan, logika zein da. Imaginatu zegoiteko zuela monitore bat Full HD dana. Vale. Orduen, zein da movida? Zeuen ordenagailuak, zeuen grafikak, aldauela korritu jokoa, aldauela exekutatu jokoa, Full HD, baina imaginatu dela Full HD 60 frame segundu. Ja está. Orduen, DLSS-ak egiten dagoana da Full HD renderizatu beharrean, renderizatzen dago eskala txikiago batean. Orokorren izaten da 160ean. Kasu honetan, pues, 720. Vale. Zazpi hogei. Eta orduan, adimen artifizial erabiliz, eskalatzen dau Full HD-era. Orduan, zeuk ikusten dozun diferentzia ez da inbesterako, baina bera dauan renderizatzen eskala txikiago batean, ematen dizu rendimendu handiagoa. Hau da, frame gehiago. Vale. Hori da logika bakarra. Orduan, zeuk korridu beharrean Full HD-en 60 frameetara natiboan esaten dana, korrituko dozu Full HD-en 75, 80 frameetara.
Porque benetan... Da Full HD de hacendao. Da Full HD hacendao, bai, baina movida da, Nvidiak dekola berea eta AMDek baita be dekola berea propioa. Baina Nvidian inteligentzia artifiziala dau askoz be garatu hau. Orduan, DLSS-a benetan funtzionatzen hau FSR-a, dala AMD-ren variantea, FSR-a baina askoz hobeto. Hori da dekon movida bakarra, porque adibidez, Starfield atera zanean, atera zela super poco optimizado, alanda be, jarraitzenaba super poco optimizado, porque FSR-a ekon integratua. Baina FSR-a uste dut geitxe aldozula euneko 85 antes de empezar a ver que ya, que se le ven las costuras al truco. Orden, karo, movida nagusi bat, eta DLSS-ak lan egiten dau impresionantemente. Orduan, sendo ondoria, Horizon hau jokatzeko ez duzula ja behar izango ordenagailu supertotxo? Korrekto. Gauza da, edo ordenagailu supertotxo bat badeko zu aldozula korritu ia hobeto. Eta gero, baita be DLSS-ak dekoz ajuste desberdinak. Orduen, logika da baita be, pues, zeuk badekoz ordenagailu desente bat, eta imaginatu korretzen dauala, 2K, frameetra baina jozu, nahi dute untago gehi, nahi dut pizkat gehiago, bajarri aldozu DLSS, quality. Orduen, geizten do oso gutxi. Osa, renderizatzen dau oso gutxiko desberdintasunarekin. Eta orduan ikusten dozu asko sobeto. Baina, badau bat, dala extreme rendimiento extremo, que uste dute renderizatzen dagoela euneko 30. Karo, ikusten dira nahiko las costuras, baina aldozu korritu, 300 frameetara en Full HD. Eta berdin jatzu, con una 1050, berdin jat. Movida baita beta DLSS-ak dituela bertsioak. Orduen, depende ze grafika generazio dekozu DLSS bertsio bat edo beste bat. Orduen, DLSS sartu zan lehenengo aldiz 20. Seriarekin, seri 2000. Orduen, horrek deko DLSS versión 1. Ya está. Gero, 30 seriarekin, segureatan irea, da DLSS 2. Eta 40 seriarekin da DLSS 3. Eta nondik datoler 3.5 super seria, aurkeztu da bena. Eta horrekin amango dago berria. Eta baita bestea dekon teknologia da DLA, dala anti-aliasing metodo bat, básicamente el blur eta el diente de sierra ikusten dana askotan en Nintendo Switch adibidez. Nintendo Switcha jartzen baduzu edok batean, eta ikusten dozu jokoa pantailan, pues oso erraza da ikustea diente de sierra pertsonaiaren... Bai, básicamente ertzak suabeago. Hori da, orduan anti-aliasing metoda da hori. Eta Nvidia Reflex da sistema bat latentzia txikiago izateko, ez da besterik. Horrez gain, aurkeztu dabe baita be RTX Remix. Eta ze da, oino? Half-Life 2 RTX. Ah, vale, osea, da herramienta bat. Moda horretan sartu dira, no, jokoak berriz argitaratuko dute, baino RTX super mobidekin, hau da, asko sobeto ikusten dira, sombreaua asko sobeagoa da, iluminazioa baita be... Nola ditzen da ray tracing hori? Ray tracing? Bai, RT korez? Ba, hori, jarraitzeko argiaren izpiak nola egiten duten sombrak eta bat. Hori da, eta reflexuak eta bat. Hori egin zuten portalekin, zein hain ondo ikusten, osea, Half-Life birekin ez da izango la movida de la vida. Ikusi behar dezu bideoa, que de hecho bideoan agertzen da. Bueno, eta tela, baina da, hau dala moderrentzako, porque claro, kompainia, o sea, Valvek ez da baterako Half-Life 2 RTX, claro. Da moderrentzako, eta honek, bauri, errasten dau moderrentzat bizitza askoz. Agian espektatiba handia jarri zenuen, Inigo. Posiblemente, posiblemente. Arazo izan zen, bere momentuan... Zaportaren ninguran, nintzaiten ari gara. Claro, bere momentuan aurkeztu zutela Minecraft RTX izan zela... Baina es que Minecraft RTX se come tu ordenador. Claro. O sea, se lo traga. Hori, bapate, o sea, nahiko espektakular eta nahiko ondo ikusten zen, baina... Minecraft RTX da impresionante. Portalera pasatuta, esen egia da portalere barru, o sea, erainkin baten barruan gertatzen dela, ez dut spoiler gehiagorik egingo, baina, en fin. Bueno, ez badozu jokatu, amigo, haztelo mirar, o sea, portalek deko neu baino urte gehiago. Bai, hori egia da. O sea, quiero decir, haztelo mirar. Hori egia da. Orduan, baina kontu azkenean movidak eta DLA eta Reflex eta baina txartelak aurkeztu dituzte. Bai, hombre, lógicamente. Honez gain, baina kontatu behar ditut beste gauza bat. Ai, Dios mío. Beste gauza bat, eta da NPC-en anteko interazioa. Gaizka, ikusten duzu hemen... Bai, ikusten ari naz duela 5 minutu, Inigo. Venga, dale. Coño. Dale. Baita be, interakzioa NPC-en artean, hobetu dabe inteligentzia artifizialen bitartez. Orduan, zein da logika hoin, NPC-ek haien artean dituzten interazioak, eta zeuk haiekin dituzun interazioak izango direla askoz be errealagoak. Zezan nahi da honek, zeuk iziten baduzu mikrofonen bitartez, adibidez NPC bategaz, zeuk itxeingo diozu, mikrofonen bitartez, modelo batek transkribituko du zeuk esandako hitzak testura, testu hori sartuko zaio NPC-ari izango dela large language model bat en sí mismo,
eta sortuko dago erantzun bat. Hau da. Orduan, erantzun hori pasako da baita be ahotsera berriz, eta erabiliz audio to face, dala Nvidiak dekon programa bat sortzeko testu batetik eta iruden modelo bat emanda simulatzeko ahotsaren mugimenduak, osea, aurpegiren mugimenduak, erantzungo dizu en un periodo de tiempo así. Hau da, orain arte, pertsonaiak zeukatela bere testuak 5, logikamente, eta zeuk zenituen hiru erantzun, iparante. Hemendik aurrera ChatGPT jarri diote horri, eta ja, pertsonaiak erantzungo dute lo que salga la inteligencia artificial. Bai, eta haien artean baita be. Pues oso ondo, ¿qué quieres que te diga? No, baina da inbertzio handiago izateko ino. Probatu dabe ciberpunkagaz. Probatu dabe edo ciberbugagaz. Edo zuten moduan deitu. Se bai iago, edo ja bai, grafikak, txartel grafiko. Venga. Aurkeztu dabe super seria. Eta aurkeztu dira zan 3 grafikak, izan dira 470 superra, 470 TI superra, hau da lehenengo aldia ikusten duguna TI super bat, porque ez deko zentzurik, osea, modelo TI, osea, gauza da, zeuteko zu grafika bat, modelo super dala pizkat potenteagoa, eta modelo TI dala askoz potenteagoa. Zeuk izan aldezu, 1660, gero 1660 superra dala pizkat potenteagoa, eta 1660 TI dala askoz potenteagoa. Ba, orduan, TI super izango da askoz potenteagoaren pizkat potenteagoa. Horia. Ah, pues bien. Zentu daka hori. Ez da. Rengo mailera pasatu directamente. Claro, es que gauz ya movida batekin nahiko potentea. Segatxik, porque, claro, aurkeztu zan, dola denbora ja, 470 eta 470 TI-a. Orduan, honi izango dugu, 470 superra, 470 TI-a eta 470 TI superra. Osea, laurak, tal cual, a lo basto. Jakin behar dezuten gauza batzuk, azalpenak baino lehen. Super por encima. Espera. Ni dauka galdera bat, nork egiten du marketinga hor? Zein da urrengo hitza? Uste dut dala labetik ordenagailuak eteratzen dituen motikoak. Uste dut ja teletienda bat bezala, Power 3000. Zeuk ez dozu ikusi, aurkeztu zutenean serbidorea, 30garren seria aurkeztu zanean, aurkeztu zutenean haiek ateratako serbidorea, literalmente zabaldu zuten labea, porque egoan ezukalde batean, eta zabaldu zuten labea, atera zuten serbidorea, jarri zuten maiganean eta zan zuten 60 kilos. Y ya está. Y ya está. O sea, eta gero hasi ziren azaltzen movida, hainbat movida. Gaizka, jarritu baino lehen esan behar dizut gauza bat. Ez daukagu denbora kontzeptuak azaltzeko. Orduan, zentratu mesedes. Venga, vale. Bueno, dekogu, lehenengoa dela 470 superra, 470aren kontra, vaya. O sea, ze desberdintasun dekoguz. Ba, dekogu, koretan, kuda koretan. Gidoian pizkat berago. Puntuak. No, baina eske hori da garrantzua, puntuak direz gainerazkoak. Gauza da, hemen saldatu dabe. Pues, adibidez, VRAMean eta busean ezer, baina koreetan eta haiek dituen komponentetan eta bat, pues dekogu 122 edo 125 igoera. Vale, eta hau errendimendua 125. Ez da errendimendua, no te equivoques. Direz koreak, Iñigo, no te equivoques. Bueno, vale. Errendimenduak dekon igoera da 122, a secas. Porque neurtzen da en flop. Se da un flop, Iñigo. Ez dugu behar. Baina zeutakizu, jakin behar dezu. Momentu honetan ez dugu behar. Floating points data operation. Zer da flop bat horrela egiten duzunean. Oso ondo, Iñigo, oso ondo. Orduen, izatez, ba hori, 122ko errendimendu goera izango dugu, gutxi gara bera, flopetan neurtuz, eta baita be, katxe handiagoa, eta bar, baina... Eta kontsumo handiagoa. Eta kontsumo handiagoa, baina ez da garrantzizko. Osa, dekoz, 20 bati gehiago. 20 bati gehiago ez du suposatzen zeure PSU aldatu beharko duzunik. Ez da suposatzen. Zure... esango dut. PSU-a. Ez que jarri dut PSU. Osa, esan nahi. Ja, baina hori euskeraz da... fuente de alimentación. Euskeraz da fuente de alimentación. Oso de higo. Eta gero, movida garrantzizkoa. 470 atera zan, 599 dolarrengatik. Eta 470 super aterako da, 599 dolarrengatik. Orduan aurrekoa merkatutik antuko dute. Correcto. Orain da cuando desaparecen las otras. Hori da movida. Orduan bigarren eskuko merkatua areagutuko dute, eta ez dakigu presioa bera edo gora joango duen, depende zenbat txartel dauden hor. Neure gustatuko litzaidak ikustea frameworkek edo Steamek egiten dagoan antzeko haien kontsolekin. Oda, Steamek atera dau Steam Deck OLED, eta aurreko modeloak egin dagoana da hasta fin de existencias más baratas, tira. Claro.
Eta gustatuko litzateke horrelango zer ikusten. Apelek egiten duen Básicamente. bezala. Bi abizenak dauzkan txartela, zer? 50 tei super. Kasu honetan, da nahiko kontrakoa, porque aurreko txartelean geneukan koretan eta TMU-etan 122ko igoera, eta ropetan 125ko igoera, baina hemen dekogu kore eta TMU-etan 110ko igoera, osea ez da inbestekoa, baina ropetan deukegu 140. Ropak diraz teksturak egiteko erabiltzen dira zan nukleoak. Igoera ez da hain homogeneo. Hori da. Baina honek dekon garrantzia ez da hori, porque hemen baita be katxea igo da, eta bar, eta errendimendu igoera baita be ez da homogeneo. Dekogu pixel ratioan 140ko igoera dala burrada bat, baina teksturen ratioan dekogu 110koa. Hemen zein da desberdintasuna potentea eta benetan garrantzizkoa. 12 gigatik, GDDR6 isatik, igo garela 16 gigatara. Eta bus aldatu dala 192 bitetik 256 bitetara. Hori da la burrada. Osa, basicamente, honek deko berram gehiago taskarraua. Antxo de banda gehiago dauelako, eta hortaz, pues, azkenean pasatu aldituen datuak, dala una burrada. Osa, gauz itxeiten 125ko abiadura igoera. Da, una fumada. Osa, mediotera gauz itxeiten, por segundo. Una burrada. Eta niri interesatzen zaizkidan datuetan, hau da kontsumoan eta presioan, zer? Kontsumoa bardin, 285 batio. Eta eso que tienes más uberram. Eta presioa baita be bardin, $689. Enbidearen estrategia... Enbidearen estrategia está siendo de coña, eh? Bai, oso ona. Eta azkenen... Eta jaskenengo. Azken txartela izango dela top gama goikoena? Top gama. Bueno, ez da goikoena, porque existitzen da 280 marra, hemen gauz itxeiten 280 superraren inguruan. Vale. Baina atera dituzten artean, bai, da gama altuenekoa. Baina honek bai deko gauza oso garantzitsu bat, eta da, ikusten badituzue hemen ditu dauzan datuak, prestatu ditu dara, baina inigo ez dosta utxinai hauen inguruan itzaiten. Basicamente deko koretan eta barteko 105ko igoera, no badakit. 105ko igoera aprox dala oso gutxi, baina gainera ropetan deko 100koa. Osea, ez da igo, ropetan. Oso gutxi hobetu dute txartela. Hobetu dute pizkat koreetan, osea, baita be da garrantzizkoa, porque pasatzen da, eta kasu honetan interesgarria da, 9.638 koretik 10.240. Es decir, pasau da ja da bost zifretan, eta hori oso garrantzizkoa da. Baina TMU-etan baita be 105ko igoera ez da gehiagizkoa. Alan da be, deukan errendimendu igoera da gutxi gora bera 107 batekoa. 107, eta dinosu, bale, 107 ez da gehiagi. Osa, segatik adatuko dut txartel grafikoa, 107ko igoera batengatik. Ez, interesa ez da hori. Interesa da kontsuman ere ez dagoelako aldaketarik, ez dago kontsumitzen gehiago. Baina, $280 atera zan, $1.199, eta grafika hau ateratzen da $200 gutxiagotara. Merkeo. $1.199. Eta badakizu zein da nobena. Obena da, atera ziranean bi seriak, serie 6000 de Radeon, de AMD, eta aira berean serie 200 Nvidiana. Bai. Atera zutenean AMD haien grafika potentena, zala 6000 isate isa. Grafika hor, jende egon, 6000 isate isa, destroza 280 marra. Falso. Eta atera zan AMD-ko CEO-a, esanez, haiek ezin zutela kompetitu 280 marrarekin, eta ez zioatela saiatzera bez. Orden, haien 6000 isate isa, kompetitu nahi zuen 280arekin. Eta, de hecho, potentzia brutoan, irabazten dau. Baina, karo, zein ez dau irabazten? 280 superera. Eta gainera, deko presio era. Orain, bai. Esto sí, Nvidia. Muy bien. Hobekuntza honen hori da potentzia. De hecho, ikusten negoan duela gutxi Redditen, pertsona bat esaten bada, buah, itxoren bera izan neban 280 superera, eta egia da. Osa, 280 naiz eta izan presio aceptable y ni siquiera, osa, gauz itxeiten 1.200-1.300 euro inflazio ostean grafika batengatik, tela, eta ni siquiera da tope de gama, tela, claro, orain bai, orain dituzu 200 euro gutxiagoengatik, que ni siquiera pasatzen da 1000ko franja horretatik, eta hori da garantzizkoa. Claro, azken batean, 6000 izate isa, atera zan, $999 Eta hori izan zan, AMD-ren kompetitzeko modua. Esan zuten, honek kompetitzen dau 280arekin, eta kostatzen ditu $200 gutxiago. Ja no! Ahora has perdido. Horrela da. Irrikitan basaudete txartel hauek erosteko edo bilatzeko edo dena delakoa, jakin desazuten hilabetean zehar kaleratuko direla. Amaieran, utxe gara bera. Bai, urrengo 2
asteetan, Neuk eta bueno, planteatzen diot, dolarretatik eurotara aldaketa eitxerakoan eta inflazioagatik 50-60 euroko igoera. Baina ez da gehiagiz. Hori izango da pizkat presioak eta Eta, baten bat nahi badezute erosi, Bai. una de dos. Edo nahi badezute gráfica entusiasta 40 supera, porque encima dau merkeagua, o sea, tira pa'lante. Nahi badezute egin cosas con mucha VRAM eta tirar con todo porque behar doaz amasei giga de GDR6 isa 256 biteko busean eta bestia de VRAM 250 Ti superra. Eta nahi badezute sencillamente neu naiz gamer por defecto, nahi det rendimiento eta nahi det igoera oso potentea egotea neuk jartzen doan diruagatik 250 super. Palante. Zerbeti buruz enteratu zaur. Bai, pasaden belaunaldiko txartelak presioa jaitziko dutela. Perfecto. Hori ez duzu esan, aprobetxatu. Claro, kontuan izan gauzabet, eta da, ja de base, hauek igo dira zela presioan belaunaldi hau. Osa, zeure 60 Ti-a, ustut erosi genuala, 500 piku, zeireunta gutxi. Berda, que zu apuntatu zenuten enpresak, baina esaten dut zotek, zeireunta gutxi horrengatik. 250 Ti-a, direz 700 piku sortxireun. Eta ja de base, 30 ziren 550 de precio de salida, eta hau izan direz 650. Osa, ja de base, generazio hau ja izan da, belaunaldi hau izan da garesti haua. Baina neuk uste dut supermodeloekin enbidak egin dauala tela de marketing. En fin, gaizka, azken 2 minutu hauek, erantzun honen 2 minutu hauek, eman nahi nituen gaming roomeko promozioa egiten, baina ezin dugu, así que... Entzun gaming room, porque itxaingo dugu honen inguran mucho más en detalle. Venga, oso ondo. Eskerrik asko. Bueno, gaizka, gera zaitez, bukaera baita ere zurekin egingo dugulako momentu batean. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatzi diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Onaino esan dugun bezala, sarean zehar 300 iruroita? Iru 6 Bakian hauen ni. Zeratik dakit nik zein dan zeure programa nigo da, zeure puto programa, ez da neure puto programa. A ver, idoi bat egin duzun nire puto programa ditzako. En fin, sarean zehar puto defenditu behar du. En fin, txiste hori sartu nahi duen leku batean, hor sartu dugu. Borjarbos, eskerrik asko berriak nireki komentatzeagatik. Programen parte lasaia izan da, egia izan da. Bai, horrela izan da, baina bueno. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi hurrengo programan arte. Eta gaizkari ere, eskerrak eman behar diogu, pues, jo que sé, por culturizaros, Inigo, por culturizaros. Orain Gaming Room, argitaratuko da hurrengo edizioa urrengo aste artean, baina bueno, aurretik ikusi nahi baduzue Twitchen igandeetan, de hecho programa hau baino pizkat lehenago, baina zuzenean gaudenez, bi egun barru, movida, Gaming Room. Domekan, arrastiko zeiretan. Bueno, hori ja Twitchen. Baina eta martitzen nahi duze, hori, aste artean. Ni batu erasi ez duzue programa entzun, jendea ja nahieran kontsumitzen duela programa, zuzenak ez dira etorkizuna. Konturatu gara. En fin, eskerrik asko gaizka ere gurekin egoteagatik. Eta, bueno, baita ere gure entzulei, baita ere Mikel Carmonari berrekuspen teknikoan egon dena, irratietan gure emisioan dauen teknikari eta ekoizle taldei emisioa posible egiteagatik. Eta gutxi gehiago, ordua ja agortu dugu, gaizka ezin duzu ezer gehiago izan, ordua agortu dugu, beraz, hori eskerrik asko, eta horrengo arte, agur!